Orduan, honekin bukatzen dugu, 35 ditu Alison ez, Jackson? 37. Bueno, orain. Bai? Bueno, baina egia da, emakumeen pelotoian adina oso zabala dela. Azkenan badaude Van Bleuten. 18 urtekoak, eta gero dago Mabi García 41 edo Van Bleuten bere garaian. edo Van Bleuten. Anna van der Bremen bere oso gazti. Edo Elis Txabei justu ikusi nuen duela, ezakit nahi izan duen duela gutxi, edo klasiketan 2012an Londreseko olimpiadetan zegoela egiten Hori guk ikusi genuen. Maialen Txorrautek egiten duen Piragüismoa, bai, eta horti pasazen. Oitu. Nola deltzen dien gauzak, edo Marlen Reuser ere heldu da super nagusi txirrendularitzara. Gu baino gehiago dake. Lehen bat, nik uste berak ere hori izan behar dula heldu lepo, eta neska hauek badirela horren adibide. Bale, urrengoa, Epa, irudi gabe geratu. Epa, Hau da... nor da, Ai, bai, Rianne Marcus? hain zuzen ere, ondo, asmatu duzu, Bai, 2023 urtean. Lehenengo aldiz, lehenengo maila pro lasterketa bat egiten duzu. Nafarroakoa, Nafarroako, Navarra Women klasikoa, eta garailea Rianne bera. isku hau. Hain zuzen ere... Etortzatu Nafarroako, eta etortzatu Rianne Marcus eta zitxez, ba, bueno. Bai, polita alare, prozaikinen sartu, eta lasterketa hau duela bere garaipen handitzat. Eta justu hori, zuere atera zinela, orduan, ze hori itzapen dakazu? Ba, baitu, lasterketa hori iruditzen zait superpolita, eta egia esan da, gogo gehien dudan lasterketa berriz bueltatzeko agian, ibilbidea iruditzen zaidalako muroekin eta klasika moduko bat, eta egia esan oso polita iruditzen zait, eta hori itzapenak, azkenean beraiekin oso gogorra da, guztia, eta ondo egon batzara, pizkat disfrutatzeko edo, gogoekin bueltatzeko eta posible dan. Erlojupekotan artista hutsa. Bai, argazkia bakarrik ikusi behar dira. Lehenengo biak, ez? Bai. Eta aitaren gatik omendator zaletasun hau, berak ere gustokoen omendu erlojupekoa. Eta gero, daka, lasai antzeko perfila omendu, baina tiktokerra da, hau ere, edo youtuberra. Eta ze moduko youtubeko bideoak egiten dituen, Tour de Riri izenaren azpian, bere aiton amonentzako, o aiton amonarentzako egiten ditu bideoak. Hau da, hasi omentzen, amonak edo aitonak deitzen omentzion, nundik zabiltza, zer egiten ari zara, eta bideo horretatikan, hasitzen bideoak igotzen youtubera, ikusi zuen ari zela arrakasta izaten, eta jarraitu zuen alde horretatik. Eta baduzuk aipatutako arazoa, dela jatekoa zaintzea kostatzen zaion txirrindulari bat da, eta ala nola albiste bat ateratzen, esaten bere zain dietistak, esan ziola egunero croissant bat altzuela gehienez jan, eta horregatik joan zela propio Amsterdameko goxotegi edo okitegi handirena, eta ez diola esan zenbaterainoko croissanta, ikusten dugu izugarrizko croissanta, ari dela igaizten. Orduan hori, alde horretatik, zu jatekoa? Bueno, orain hobeto daramat pizkat kontrolatzen eta gainera pasaden urteko urrian feliaka nintzela esan zidaten, eta badaude gauza asko orain ezin dituzula jan, eta ondo daramat, egia zen, ez daukat inun garazi, pues no puedo, eta listo, eta ere errazagoa da kapritxo horiek ez izatea. Azkenean gauza askok daukatelako glutena, batez ere, hori, zanetan eta. Halako gauza gogoko jatia? Orain, badakidan ez ezin ditu dala jan, ez daukat kapritxo hori edo hartzeko, sin más. Es lo que toca. Bai. Eta gero hau pasade, baina haure aipatu lasterketa horien artean edo mota guztien artean beach rise ere egiten duela, ondartzako lasterketa.
Hori ebe Belgika aldean, izan duten Bai. modalitate Zuk kostakoa egin dezu, kostako bidea esan dezu. Baita, Baina, ze hondartzan ez. ondartzan ez. Hondartza zapaldua.